Grabatzen ari garen unean arratsaldeko 6 eta 2 minutu diren honetan, bihar Iruñeko Labriten, Agirrek eta Iztuetak Larrazabal eta Eskirozen aurka jokatuko duten binakako B-serie txapelketako finalaren atarikoa egingo dugu. Izan ere, Larrazabalek eta Eskirozek bigarren aldiz jokatuko dute hain zuzen ere B-serie txapelketako finala, Iztuetak berriz lehen aldiz jokatuko du, eta benetan Iztueta ikusteko gogoz dago pilotazalea horrelako egune handi batean. Bi bikote hauek lehen fasean oso bestelako egoerak izan zituzten, batetik Agirre eta Iztueta lider geratu ziren, eta Larrazabalek eta Eskirozek berriz playoffak jokatu behar izan zituzten, eta honen bestez Agirrek eta Iztuetak baino norgehiagoka bat gehiago. Hasieratik bi bikote hauek favoritoak ziren, bai Larrazabal eta Eskiroz eta bai Agirre eta Iztueta, eta favorito izate hori are gehiago zurrundu dute biak ala biak finalera iritsita. Euren arteko norgehiagokei dagokienez, lehen partida bigarren jardunaldian jokatu zuten, Tolosako Beotibar pilotalekuan abenduaren 6an, eta kasu horretan Agirrek eta Iztuetak irabazi zuten 22 eta 18ko emaitzarekin. Bigarren norgehiagoka berriz Iruñeko Labriten jokatu zuten, bertan etzen Eskiroz izan, urtarrilaren 13an, eta orduan Larrazabalek eta Salaberrik 22 eta 19 irabazi zieten Agirre eta Iztuetari, beraz, elkarren arteko norgehiagoka zuzenetan garaipen bana dute eskuratuta, baina horrek ez du ezer handitarako balio. Bihar eman behar baitute dena, bihar kantxaratu beharko baitira motivazio osoarekin, eta norgehiagokari dagokionez, partida irekia izango da. Behar bada Larrazabal eta Eskiroz favoritoxeago irtengo dira, lehengo urteko txapeldunak dira, horrek esan nahi du biek ala biek esperientzia badutela alako egunetan, Eskirozek ere gainera final gehiagotan jokatu du, Agirrek ere, baina Iztueta da berrikuntza nagusia, eta hemen nabardura txiki bat egin beharrean gara. Izan ere, Martxel Iztuetak azken urtean egin duen hobekuntza ikeragarria izan da, sekulakoa esango genuke. Asko hobetu du, berme handiko atzelaria da, berme handikoa izateaz gain ikeragarri ematen dio pilotari, eta oso urrun jartzen du, horrez gain elegantzia handiarekin jartzen da pilotara, eta 3-4 kuadroan jartzen badu, gainera ezkerrean sartzeko gaitasun hori ere badauka, ikusteko pilotari elegantea da benetan Iztueta, eta urtengo txapelketan hori erakutsi du. Lehengo urtean Agirrerekin lehen urtea izan zuen, eta beraz pixka bat txapelketari eta batez ere profesionaletako intentsitate horri ere neurria hartzeko urtea edo izan zuela esan daiteke. Bai, egia da playoffetara iritsi zirela, baina inondik inora ere ez ziren favoritotzat hartzen, eta aurten urtebeteren ostean finalera sartzeaz gain aurretiaz ere favorito ziren. Beraz hor ikusten da Martxel Iztuetaren hobekuntza nabarmena, eta gero Martxel Iztuetaren beste kontua ere zera da, jada enpresak ipini izan dizkiola lehen mailako atzelari handien aurka norgehiagokak, eta horrek noski asko esan nahi du Tolosarrarentzat. Partidaren gakoi dagokienez ikusiko da, atzean Iztueta kolpe luzeagoko pilotaria da, baina Eskirozek dena eusten du, eta gainera 3-4 kuadroan honek ere pilota hartzen badu, behar bada ez du Iztueta kaina atzeratuko, baina ezkerrean sartzeko gaitasuna badauka, eta hor Iztuetak sufritu dezake. Atzelari oso elegantea da Eskiroz, gainera lehengo astean lehen mailan jokatzetik dator, baina hori noski ez da aitzakia izango inondik inora ere Makirria inezkabarteko atzelariarentzat. Eta Larrazabal eta Agirreren artean, Iker Larrazabalek uda honetan
Mastersa jokatu du, lehen mailako pilotariekin Zabaletarekin batera, ez zuen inondik inora ere espero zen mailarik eman, playoffetan azkenean sartu ziren, baina ligaiskan ere partida bakarra irabazita eta sufritu zuen udan, baina txapelketa hasiera euren zatetzen bat ere ona izan, baina gerora pixkanaka bikotea osatzen joan direnean eta egonkortzen joan direnean batez ere, askoz ere hobeto aritu dira Larrazabal eta Eskiroz. Aurrean argi eta garbi dago Agirrek aurtengo txapelketan ikeragarrizko defentsa erakutsi duela. Lehengo urtean nahiko irregular ibili zen lesioak eta tarteko, aurten ordea oso erregular ibili da eta ikusi da Agirre erregular eta ongi baldin badago arrisku handia sortzen duen pilotaria dela, esperientzia du gainera, jada urte batzuk badaramazki profesionaletan eta hori ere noski kontuan hartzekoa da. Halere, Larrazabalek ematen dion abiadura oso pilotari gutxiren eskuetan dagoen zerbait da, ziur aski lurrean eta frontisetik bizi irteten diren pilotak hautatuak izango dituzte Larrazabalek eta Eskirozek aurrean Ikerrek min egin dezan, baina batez ere urdinen gakoa eta gorriena ere, bai noski aurrelariei pilota kentzea izango da. Horretarako bi atzelariak gaitasun handia daukate, bai iztu eta kolpe luzea duelako eta bai Eskirozek, naiz eta ezain kolpe luzea izan ezker hormarekin eta ongi jokatzen du, pilotari oso zuzena da, gutxi galtzen duena eta zerbaitegatik noski jokatu du aurten lehen mailan, beraz, esan dugu Larrazabal eta Eskiroz favorito irtengo dira, baina final oso irekia ikusten da, ikusiko dugu zer gertatzen den, hauxe izan da esan beharreko guztia, hurrengoan gehiago izango duzu bitartean ongi izan, agur.